Dokumentua ezagutzen dozuenok, ikusiko dozue, bi parte nabarmen egin ditugula dokumentu honen bueltan. Bat dala atzera begirako irakurketa bat, dator berrika zirena eta berrikusi dena. Atzera begirako irakurketa bat, azken 50 edo 60 urteetan Euskararen komunitateak, euskalgintzak berak egin duen ibilbidearen kontakizun bat egitea, eta irakurketa kritiko bat, esaten dugu, irakurketa kritikoa, eta helburu batekin, eta hori da bigarrenean apuntatu nahi duguna, eta da hemendik eta aurrerako ildoak zeintzuk izan daitezken, hizkuntzaren normalizazioan hurrengo urteetarako ildo nagusiak edo zeintzuk izan daitezken irudikatzeko ahalegintxo bat egiteko. Toki ezberdinetatik bildutako persona batzuek egin genuen irakurketa, bakoitza bere kezkekin, baina ikusten genuen konpartitzen genuela, eta egia esateko azkenengo urteetan nahiko nabarmen edo egondan gai baten bueltan, eta esan da apur bat, ziklo bukaera baten moduko batean dela, aldaketa baten beharra somatzen dela, jente askorentzat badagoela aldaketa baten beharra, eta urte batzutan behin da berez aipatzen garen horretan, jarri nahi genuen eztabaida zeintzuk izan daitezken aldaketa horretarako ideia batzuk, ildo batzuk, eta orduan gaurko helburua elkarrizketa horri jarraipena egotea da, botatako gogoeta honi jarraipena egotea da, ez da gogoeta kontatzea, gehiago da partekatzea gure iritziak, zeuen iritziak, eta elkarrizketa bat sortzea gaurko urrengo ordu betea zehar edo, bohartxo bat, Athleticeko partidua ikusteko urtengo hemendik, orduan lasai. Kikek esaten zuen gaur urubero galdu duzue, bai? Onak orduan, hoize da apurtxo bat, eta orduan gonbidatu, gonbidatuko izue, baina gonbidatu ez da dira izan, mai honetatik aruntza doan hitzaldi bat, izan da dira gehiago elkartzeko. Bai, guk galderatxo batzuk edo prestatu doguz, baina galdetu behar gozuenean, edo zalantza galdeko zu edo analakoa, lasai bota, egia da, txostena irakurri duzu honontzat, eta bigarren zatiari begira edo jarri garela gehiago, lehenengoa da irakurketa bat, baina horren ganean bebai zalantza bat dauko zu edo botatzen den irakurketa horren inguruan zerbait galdetu gura baduzue, galdetu. Orain da aukera, bestela zuzenan igual bigarren zatiari utziko diogu. Ez dakit lehenengo zatia hori portu eta azkenengo urteotako, 60 urteotako egiten den errepasoa, edo horren inguruan egiten den irakurketa, ados zaudeten zerbait faltan daukazuen, horren inguruan. Bestela, bigarrenari utziko diogu orduan ez. Aurrera begirako planteamendu horren. Gero igual atzera ere egingo dugu baita. Bigarren zati hori nire ustez hasten da termino apur bat garrantzitsu baten gainean, ez? Eta gehien bat horren hortik abiatuta, ez? Egiten duelako bidea txostenak bai, eta da zoru komunarena. Bai, eta behar bada, zoru komunera iritsi baino lehen, nire ustez esango nuke, hola karri esan da. Txosten honen hasieran, mekaguen bat. Mekaguen bat oso konartikoa. Eta mekaguen hori da, mekaguen... Ari guzet askok sentitu dugu hori Euskal munduan azkenengo urte hauetan. Bai baina letxez. Hoi da, hasiera. Eta nik uste tortik duen dizka. Mekaguen galezori bai baino zer da hori. Bakoitza dauka berea. Baino ez da, hau, buruan genokara. Aurreatu dugu asko. Egin dira gauza asko. Lortzentugu gauza asko. Poza honi amantzian, getxo hori etortziak, larrogeita, leheno komentatzen ean, larrogeita magostaren inguruan, getxoko azterketa soziolinguistikoa egiteko aukera izan, Ziadeko denbidez. Eta Josik gogorra presentzian, orduan esaten funtxo, euskaren presentziaz baino euskaren latentziaz zitzekeela getxo. Formatezan bat zegoela azpian zozer, baina horrendik azaleratu gabe ez.
Horrein dela 10 urte genuen horrelako mai inguru bat 10 urteetako bilekararen inguruan, eta nik 10 urtea beira nun gauden. Euskal Herria kalearen erdian, kaletik ondo ikusten dela, eta ja, bada irudi bat ere. Baina baz izan da, sensazio nik uste oso aman komuna Euskal Gintzan aurreatu dugu. Gu gaitezke, botila erdi betearen metafora aipatuko benituzke gauza asko. Baina botila erdi gutza ere ikusten da, beti gabiltza botila horrekin bueltaka. Eta reflexio hori bultzatu nahi izan zen. Neri egorkitzu zitzen Euskal Elkarteen sorrera, egotia, urte ez du ematen, baina urte hartu baitugu, eta Tolosako Galtzondiren sorrera, eta Tolosako Galtzondiren sorrerak bat egiten du txosten honetan aipatzen diren balore askorekin. Zoru komuna ere erekin naizena. Eta neurri handi batean zoru komuntxo batzuk ereiki dira, baina inpresioa zen ereikitakoak etzela aski. Eta pauso bat eman bertzela. Horretan genbiltzara, protagonismoak etorri zitzaizkian, komendatuz naizela, hau, edo, taldetxo bat, hausnarketan eta pixak pentsatzen jarri, nondik nola joan gaitezke. Hori gogoeta ekintza taldea izan zen, 2011 edo, martxan jarritakoa, eta handik, atera ziren Euskal Elkarteen bigarren kongresuko eraldabideak. Lehenengoan, oinarri parrak, Izena goti... oinarri parrak, gero, eraldabideak. Irakurriko ditut 6 bateko ditut, 6 osazki. Orduan ateratako ondoriak Euskal Elkarteen bigarren kongresuan kokatzeko ere zein izan da bilakera. Zemen, honeko garrantzia. Lehen ondoria, aurrera begira mugimenduaren hildo estrategiko bat izango da gizartean eta lankidetzan jardute. Ikusten zelako bai, baino gehiago eragin batzen. Gizartean gehiago sartu eta lankidetzan aritzeko premia hori ere bazegoela. Bigarrena da, mugimenduak marka baterako izango du bazkien izen propioaren ondoan eta marka hori topagune izango da. Pasatzen darako Euskal Elkarteak izatetik mugimendu bat izatea. Eta hor jaba ikusten zen ere nahi bat ere. Ez gara ja maila lokalean bakarrik mugitzen diren talde batzu, hemen mugimendu bat sortu nahi da. Eta mugimendu batez da mugitu. Hirugarrena zen euskararen periferian daudenekin lan egitea egokia ikusten da, baina ez komunitatea trinkotzearen kaltetan, alegia. Neurri handi batean, aurreko fase honetan, indarra handia jarri dugu komunitatea trinkotzen, euskaldunak elkartzen, euskaldunak biltzen, elkartzen. Hori lortu da zenbat kasutan, Euskal Elkarteetan, baina askotan gure kezkara izan da ez ote ditugu naztu gune horretatik kanpoko batzuk. Eta berezik ere ez ote garen behar bezala iritsi askotan erdaldunen gana euskara ikasteko oso batzuk eman baino atzera gelditu direnen gana euskara askakin bai baino euskaltzalegi ez diren horien gana. Kezka hori ere egon zen eta horrek ere eragin ditu gero mugimendu batzuk. Bosgarren ondorioa, gure jardunbidearen lehentasunezko helburua da hartzaileen euskararekiko motivazioan eragitea. Hani uste hor, hutsune hori ere nabarmen. Nola motivatu jendea, nola eragilo. Zortzigarrena, herritarren sostengu handitzeko eta egonkortzeko estrategia bateratu eraiki behar da mugimendu osoarentzat. Adostasunean oinarrituta eta tokiko zein nazio mailako egituren mesederako. Hemen ere, sostenguak handitzea, nik uste, gaur eguneko begietatik eta 3 urte hauetako mugimendutik ikusten dara ere, Euskal Elkarteen mugimendua iritsia puntu batera, baino edo mugoiek buskatzen ditugu eta edatzen dugu gure eragina edo ezin gaitezke konformatu lortutakoarekin. 12. ondoria zen, elikadura eta formazioa sustatu behar dira mugimenduko personak almentzeko, gazteak eta persona konprometituenak bereziki. Hor, pixar kokatu zen ere gero, lantalde honek zuek ulertzeko zergatik bildu ginen, ez? Eta zen, hasi behar dugu ere, hemen diskursoak lantzen, formazioa lantzen. Eta
hor, bazegoen ondorioak, mugimenduaren gogoeta, diskursoa eta elikadura landu eta zabalduko duen taldea antolatu behar da. Horrek zuzenean, eragin zuen talde honen osaketan. Eta, azkenak, mugimenduak ekarpen sendoa egingo dio euskalgintzaren eraldaketari, bere ahots propioa landuta eta edatuta. Hemen ja, bizkat, nik uste, Euskal Elkarteen Federazioan bere buruari erronka bat jarri ziola. Zan, mugitu. Mugitu eta eraldatu. Hortik sortzen da, onbidapena, eta hortik sortzen da talde honen eraketa. Talde horren eraketa sortzen da sensazio horietatik. Sensazioa da aurreikuspenak ez direla betzen. Batzuk bagaude hemen, badiat hemen gaztiak eta gazte-gaztiak. Gazte otaz, egia. Hemen ez gazte-gaztiak, baina gaztiak garenok, nik uste badaukagula oroimenean gordeta sensazioa nun sinisten gendu. Jendeak euskeraz ikasten bazuen, gure aurrek euskeraz ikasten bazuten, euskeraz egingo zutela. Sinisten gendun, sortu zenetik, 25 urtetara, jendeak euskera ikasiala, Euskal Telebista konsumituko zalan, eta izango zala ETV bat, gehien konsumituko zen Euskal Telebista. Sinisten gendun, jendeak euskaraz irakurtzen baldin batzekin, irakurriko zuen egunkaria euskarazkoa izango zala. Sinisten gendun, esfortzu egiten baldin batzuen, nola Kristo ez du bagero erabiliko. Hori ez dago era horreta idatzita, baina lerro artean irakurri iteke hori guztia. Eta sinisten genituen gauza asko. Gauza gehiago ere bai. Behar bada, ez geneukalako ere bestelako erreferentziarik. Gure erreferentzia nagusia katalana izan da. Onerako eta txarrerako, bietarako, Bietarako, katalanak, katalanak. Konporta. Baina nire català, parentesi, Catalunya jendea esatu nian, es que tenim un problema porque al 100% no entiende el catalán. Es un problema. Si llevas 6 meses en Cataluña y no tienes el catalán, tienes un problema del cuello para arriba, pero terrible. Esta cosa vera, parentesi etxe. Baina aurreikuspen horiek egia da, denok daukagula sensazioak ez direla bete uste genuen bezala. Seguramente ezin ziren bete asko eta asko, baina horrek ere karri ditu frustrazioa. Baina beste asko bai. Beste asko bete zitezken, beste pauso batzuk eman izan dira. Nik uste horrek ekartzen duela, momentuetan badagoela, egoera oso ambivalente. Botila erdi huts eta erdi betearen metafora da euskalgintzan askotan entzun dana. Baina ustez, alde horretatik oso argigarria izan da. Metafora horri, Jon Sarasuak berak Eizton Poliza liburuan egindako koma. Eta gutxi gara esaten du. Problema ez da, botila erdi hutsa ala erdi betea dagoen. Ze botila uste baino zabalagoa da. Eta gainera, botila horrek oso ondo nun ez dakigula zuloak ditu. Botilak zuloak ditu. Ordu, betetze erritmoa jaisten bada, botilak ustutzera egiten. Beraz, betetze erritmoari ekin behar zaio eta jarraitu behar da betetzen, baldin eta botilaren maila mantenduko bada edo handituko bada. Eta, denok daukagun, nik uste impresio da, urrengo 10 jadeetan botila horrek zuloak izaten jarraituko duela. Handitu litzezke edo txikitu, tapatu litzezke batzuk edo beste, baina horrengo da. Beraz, edo erritmo horre jarraitzen du, edo kontuz. Eta horrekin batera, nik uste, eta ja, lehen sarrera bukatzeko badago beste, nik uste, fase aldaketaren kontzeptu, eta nik uste, hor kokatzen dela ere refleksio guztia. Fase aldaketan, nik uste, esango nuke, ez euskalgintzan bakarrik, bat, baditugu, nik uste, gure testu inguru soziopolitikoan, fase aldaketa asko batera gertatzen ari diren zantzuak. Badukagu, aldaketa soziopolitiko gurean gertatzen ari dena. Eta nik uste hori, azkenengo 5 urtetan hemen soziopolitikoki gertatu diren aldaketan, gertatzen dira, eta horiek ere eragiten dute hizkuntza. Globalizazioaren fenomena, zer kontatuko diferentu. Baina hor daukagu ere, teknologia berrien eta digitalizazioaren
aldaketa guztia. Gaur egun, gure hurrengo belaunaldia ez da komunikatzen gu komunikatzen ginen bezala. Gaur egun, edozein haur edo gaztek erabaki behar du momentu bakoitzean ze hizkuntza erabiliko duen jarduera bakoitzean. Alegia, interneten sartzen dienean informazio euskeraz ez badago, inglesera jo dezakete edo erderara gehientsuenek. 18 urtekin, jendeak jazdu galdetzen zer egin behar duzu, galdetzen du zer egin behar duzu, eta nora zoaz. Ez bada lanera, nora zoaz esan nahi duzu hizkuntza. Beti da hizkuntzarekin duzuta. Horren gaude, horrek ere beste egoera batean kokatzen gaitu, neurri handi batean. Eta aparte, migrazioa berriak, azkenengo hamarkadan gertatu zezuen aldaketa sakonak, gure hizkuntza komunitatearen inguruan. Eta gero da, hizkuntza komunitateari begiratzuta fase aldaketan non ikusten da. Eta daukagu momentu honetan, euskaldun osoen lehen belaunaldia kalean. Alegia, dereduan ikasi dutenak, etxera joan, mando apiztu eta bonantza atera berrean euskerazko produktoren bat ikus zezaketenak, seguratzen du, eta txuri bertian eta arderaz, zaren etxan dudari. Hauek ontalerekin jaio dira, asko eta asko. Euskeraz ikasi dute, dereduan, horientzuenak, alfabetatuta daude. Eta momentu honetan, guraso izaten hasi dira, zarete, eta lan munduan sartu dira, zarete, aukera izan duzuenako intzat. Eta multzo hori ikusten ari gara nola ari den funtzionatzen. Eta ez da, exactamente, guk buruan genukena. Ez nahiko genukena. Eta gainera somatzen dugu, orain kaleratzen ari den, gizartean, bere den urrats profesional, belaunaldia, guraso izan daiteke, belaunaldi bezala egiten ari den, belaunaldi horrek baldintzatuko duela hurrengo belaunaldiaren norabidea. Alegia, belaunaldi honek lortzen badugu, belaunaldi honek euskera bere egitea eguneroko bizitzan, hurrengo belaunaldiari begira ari gara euskera jartzen, estatu hizkuntza normalizatuen bidea. Zute esango egoera bertan. Baina bai, norabidea joango litzateke ja, gure hurrengo belaunaldia jarriko litzateke Europan normalizatu xamarrak dauden estatu hizkuntzen norabidean. Eta gaur egun euskaraz ondo dakien, euskaraz hitz egin dezakeen, euskaraz erabil dezakeen belaunaldi honek espadu egiten, hurrengo belaunaldiari transmititzen dion eredua da Irlandako gailikoarena. Bidegurutze horretan gaude. Iritsi garelako, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroko iparraldean espero ezagun hemendik gutxira Nafarro osoan, iparraldea beste kontua da, iparraldearen nahi pixar beste kontuatik izango ditzateke, baina hemen bai ezagupenaren universalizazioak iritsi gaitezke, eta erabileraren eta hor daukagu koska. Horregatik sortzen da erreflexio guztia, horri batia, eta esatea, Eta orain arte eraman dugun dinamikak posibilitatze aldu jauzi kualitatibo hori, eta gure erantzuna zen, ez. Hemen jauzi kualitatibo bat ematekotan, aldatu behar dago. Eragin beharra dago, haunditu beharra dago, aktibatu beharra dago, josi beharra dago, motivatu beharra dago, eta dinamizatu beharra dago. Eta batatzen beharra dago, aurrera eta irabazi. Hori da. Erraza batean. Erraza batean. Hor du. Erraza ez da. Baina, gauza erraza... Zertako. Orduan, hortik sortzen da, azteko ze irakurketa ikusiko duzue, irakurketa horretan, bukera igual, egingo dugu, bakatuko zuen, azten naiz, Listo, eso sí, arazo barik, oso ondo da. Esaten genuen, azkenengo 6 hamarkadak hartuta, esan genezak euskera, nabarmen egin duela duela. Punto, aparte. Bien. Baina utxune horiek non identifikatzen ditugu. Txostenean, 4 puntutan. Bat da, komunitateak. Hauek, laburra diak, irakurriko ditut bere horretan,
euskararen gizarte mugimendu anitzari falta izan zaio sinergiak baliatzea eta tokiko zein Euskal Herriko diskurso praktika bere gaina osatzea. Edonolako herritarrak eta eragile politiko-instituzionalak bere tesietara biltzeko. Sinergiak lantzea esaten dugunean, lankidetza esaten dugu, indarrak metatzea esaten dugu, bat egitea esaten dugu, hori falta izan dut zaio. Komunitatea ez da behar bezala osatu aldo bezala. Ideologia mailan esaten genuen, hizkuntza ideologia sendo baten faltan ideologia politikoekin uztartu da euskalgintza, nagusiki abertzalekin. Baina abertzaletasunak ez du elikatu aliantza euskaltzalea. Aitzitik, lehia abertzaleak gatazka eragile izan da euskalgintzan eta aldi berean uxatu egin ditu ez abertzaleak. Uste du lertu dela, ez da askoz gehiago esplikatu behar. Jardueratan, esaten genuen, profesionalizatuta ere, euskara normalizatzeko bidean, arrakasta erlatiboak lortu dira kulturgintzan, ezagutzan, egintza kolektiboan eta mobilizazioan. Apenas egon den, beste hizkuntzekin lehian nagusitzeko moduko arrakasta erabatekorik. Hizkuntza? Hizkuntzan lortu dira. Hegemonia hori? Eta gune batzu, baina ja oso erlatiboekin, hasten dela. Eta gero esaten genuen, hegemonia. Euskalgintzak galdu egin du erdigunean eduki duen kasuetan, nagusiki, kasu batzuetan, eta hau janere interpretazioa da, nahi behar egin baduzue, puntu honen inguruan, eta da, Mikel Zalbideren aipamen bat ingo nuke, eta euskararen problemarik nagusien nagune honetan, ez dela egoera diglosikoan dagoenik, baizik eta diglosia galdu duela. Eta esatezu, orain arte, mendeetan zehar, naiz eta euskerak goi-mailako funtzioak ez okupatu, lortua zeukan funtzio batzuetan erabateko hegemonia. Familia, ingurune hurbila, herriko plaza, azoka, transmisio familiarra, etxe barruko erabilera, hori akotatuta zegoen. Antton Lukuk, bere Euskal Kulturatza liburuan ere, justu idea berbera aipatzen du. Iparraldean mantendu da euskara, diglosiari esker. Diglosi hori galdu denean, hain zuzen ere, barrera hori puskatu denean, dana nahastu da, eta justu horra zaizkio problema irabaziak genituen guneetan. Parenti zaizten dut, baina idea potentea dalako. Eta irakurri nunean, niretzako ere intelektualki oso provokatibo zen. Askotan diglosia interpretatu dugulako beti alde batean. Arnazguneetan ere ikusten ari gara kontuz. Nola neurri batean, ari gara irabazten. Neurri handi batean, getxo, nola gaita esateko, baina batzutan haulestin galtzen ari gara. Hor badauzkagu, galdu irabazien historia oso kompleto da momentotan osoen munduan. Ondorioz, hegemoniko diren erdaren arauak, logikak eta aukerak sendotu dira eskararen kaltetan leku askotan, horrendik ere. Hori da, pixat, labur esan da. Eta hortik pasatzen ginen, zoru komunaren idean. Zoru komunaren idean. Baina, nik uste zoru komunaren bat aipatu ikusula bestelako ideia batzuk zoru komunarekin guztiz lotuta daudena. Eta orduan, pixat hemen, egingo dut txostenean jartzen duen irakurri. Eta gero ja interpretazio da, sartuko gara. Txostenak hitzez hitz konera dio, ez? Uste dugu, euskararen eremuan zoru komuna zabaldu eta eraiki daitekeela. Bai gizarte mailan eta bai maila politikoan. Non urte hauetako guztietako desberdintasunak eta diferentziak beste maila batera eraman eta beste era batera eztabaidatu daitezke. Egingarritzat eta ezinbestekotzat jotzen dugu gainera euskara alderdi zentral batzuen artean beren arteko gatazka politiko publikotik aterako duten oinarrizko adostasunetara heltzea. Zoru komun horrek hainbat oinarri beharko ditu. Elkarrekiko aitortza abiapuntutzat hartzea. Elkarrekiko aitortza, hor puntu importante da, askotan hor gatazkak ere egon direlako eta daudelako. Alderdien artekoa hala nola gizarte erakile eta erakundena. Euskalgintza ez etiketatzea eta ez instrumentalizatzea.
botere kontra botere enfrentamendu dinamika gainditu eta elkarlan instituzional sozialaren parametroetara pasatzea. Hizkuntza mailako gizarte borondatearekin batera pauso estrategiko kementsuak ematea. Guzti horrek ordea aurretiko pauso klabe bat eskatzen du. Familia politikoetako buruzegien arteko akordio sakona gai hau blindatzeko. Hori da hitz klabetakoa. Hoi da Zoru Komunaren idea. Eta iruditzen zaigu hemen dagoela kontuaren muinetako bat. Eta posible alda Euskal Herrian euskararen inguruko oinarrizko akordio nazional sendo bat blindatzea, minimo batzuen inguruan, gure ustez, bai, naiz eta, badakigu, zetasun handiak daudela. Iruditzen zaigu hori dela, hurrengo faseari begira, euskalgintzak eta euskararen dinamika barriak behar duten oinarria. Hori gabe, nekez hartu genezakelakoa baina. Eingo dugu aurrera, baina neurri batean orain arte bezala. Iruditzen zaigu hori dela, hizkuntza normalizazio prozesuan, esaten genuen modu indartsuan aurreratzeko oinarrizko baldintza. Ez du esan nahi, bestela ez denik ez egin, egin da urte hauetan. Baina iruditzen zaigu horrek ja, velozidadea sartuko lukela. Fase historiko, soziopolitiko berri honetan gainera. Iruditzen zaigu horretan baldintzak egon badaudela. Eta lehen esaten nuenarengatik, une honetan, une hamarkada, horrengo hamarkadan, edo aurrera, edo atzera joango garelako. Iritsi garen puntu hortatik eta gainean badia datuak, datu kontrara esankorrak jaso ditugu azken urteetan eta jarraituko dugu jasotzen. Azken batean, egoera ere oso anitza, diferentea eta kontra esankorra neurri batzuetan ere badelako. Baina, kaleko erabileran ez dugu hainbeste aurreratu. Azkeneko urte hauetan. Herri-zerriko azterketak ikusita esaten duzu. Bai. Etxeko erabileran ere, atera diren azken datuetan ere, badago halako jaitsiera bat. Euskarazko hedabideen kontsumoari erreparatzen baldin badiogu, ezagupenean eman den gorakadak ez dauka inolako islarik gero kontsumoan. Aurreratu dugu, eta hor badirudi nabarmen aurreratu dugula onarpenean. Azkenengo euskararen inguruko oinarrizko diskursoen azterketak, orain dela gutxi atera denak, ematen zuen euskararen kontra edo oso indiferente zeudenak hiru probintzietan 15% inguruan uste zela. Horrelako inkesta batek kontestua ikusita kalkulatu genezake, hori Iñaki Martínez de Lunarekin aipatzen honetan, ez inoiz 25% baino gehiago. Horre, 15% 75% gutxi edo gehiago alde dugu, alde gaudu. Eta denok dakigu, gure inguruan behiratu da, zenba jende duen inguruan alde, baina gero praktikarako jauzi hori ez dugu somatzen. Gazten artean oso nabarmena, oso egokitu zaitik. Badago beste hitz bat zuketatu duzuna, bai Zoru Komunarekin eta hiztun komunitatearekin lotuta dagoena konpromisoa. Aipatzen zen zinez, borondate hori bebai, ez? Aurreko fasean agian bebai, egon dela horrelako lotura bat, baina gaur egun, bai erabilerari lotuta, edo baita gaztei lotuta. Bai, txostenean, Zoru Komunarekin batera, dure badagoela hor ja, bigarren eskaera oso nabarmen bat, eta da, euskararen gaiak lehentasun eta zentralidade osoko bihurtu da duela. Periferia ja ez dugu ari. Urte hauetan, zenbait kasutan, administrazioetan, alderdi politikoetan, eragile sozialetan, ikusi dugu euskara aintzat hartu dela, baina oso maila periferikoa. Eta une honetan, aipatutako aldaketa soziolinguistiko horrengatik, ja jokatzen duguna erdigunea da. Egun hauetan eta
parentesi eta adibide modu hau personala ez da horrez, baina titulotik genuen. Polemika bat, beste bat eta bestetan. Nik askotan administrazioko lanbide batzukin eta horretu zait eta batzu kontra daude, kabreatuta daude. Arrazio guztiak. Nola ez dara kabreatuta dago persona bat. Zerotik hasi. 3 urte euskaltegietan pasa euskara ikasten. Barnetegiren bat edo beste egin. Izerdiak atera. Agobioak pasa. Zer jendeak zuei, egokitu bali bat zaizu, beste hizkuntza ikasi behar izatea eta azterketa bat pasa behar izatea, baina zelan agobio hori, inseguridade hori. Hori guztia pasa, atera, lantoki ditzuli, eta erderaz. Jarraitu berdin. Gauzak egiten gabatzea komenia. Esatea duna, goxan da bat. Hostias, azte zehar, kamin dira. Zer gertatu da hemen. Zer esan dezake, bere irakaskuntza guztia de ereduan egin duen, unibertsitate karrera osoa, aldi izan den kasu guztietan euskeraz egin duen, eta gero lana erderaz egitera behartuta dagoen persona gazte batek. Ezagutzen ditut batzuk inguru, beraz ondo moldatzen ez direnak ere behartuta dagoenean erderaz egitera. Zer pentsatu dezake gazte horrek? Zer pentsatu dezake inguru guztian euskeraren aldeko termino oso globaletan entzuten dituen politikari, entzuten dituen erreferente, baina gero praktikan hori ez dela egia ikusten duen horretik. Nik uste hor daukagula bigarren eta konpromiso horti da. Konpromiso momentu honetan eta horrengo hamarkadara begira da euskara zentralidadean jartzea eta euskarari lehentasun hori ematea, baina praktika. Ja ez du balio. Makinak. Aldatu zaigulako gure hizkuntza komunitatearen estruktura. Alegia. Eta hori importantea, parentisia tengo dute importantea gure belaunaldiak esplikatzea oso ondo urrengo belaunaldiari, zergatik gure belaunaldian jendeak bestakien euskeraz, gaizki dakien, eta batzuk ez dute ulertzen zetik. Etxean batzuk kapitxo zertzen ben alabak zantzea batzuk. Erderaz ikasi zen duen? Era bat. Zut ulertzen. Zut erderaz? Galuko. Orduan, azten dia ulertzen, zertik nogabeak esan dakoan, ez dira ulertzen, hori da. Baina eruditzen zait hor aldaketa hori badatorrela urrengo belaunaldiarekin. Eta hemen daukagu puñeta bat. Eta puñeta da gure belaunaldiak okupatuta dauzkala boteredunek. 50 gutxi. Dik, 65 gure belaunaldia da, euskeraren ezagupenik askarrena duen belaunaldia da, boteredunetan dagoena. Erabakiak hartzen ari dena, eta jauzi praktikoak emateak neketzuen egiten zaio. Nik beti karikatura modura jartzen dut, baina guain zer ari da gertzen, da izkutzen ere. Jefe, ez alfabetatu batzutan erdandu gizonezkoak daukala inguruan emakume gazte euskaldun oso ondo alfabetatua, eta erderaz, oso garbi dago, jerarkia. Euskaraz ez? Euskaraz igual, eta pineta bada. Adibide txiki bada, baina gero horrek esplikatzen ditu gauza asko ere. Alde horretatik, kompromisoaren kontuarekin jarraituz, fase honetan hori da, nik uste, ikustarazi eta transmititu duguna. Iruditzezek ulertzen dago. Nire esperientzia personaletik, bai eskola, bai gazte, bai erakundeetan eta esaten dut, hemen salto bat eman dugu. Hau kosta egiten da. Kontua da, impresioa dut. Maila batzuetan, askotan, hizkuntza hartzen dela oso hizkuntzaz hitz egiten dugu eta ez gure eguneroko praktika linguistikoaz. Hasi bikoteak, hasi familiak,
segi kuadrillak, elkarteak, lantokik, erakundek, eta bar. Iruditzen zait, hurrengo fase honetan ere, eztabaida gai eta eztabaida gune zentral bihurtu behar dela, eta hori da, aldez edo moldez hemen ere proposatzen dena. Eta hori lotzen da motivazioarekin. Lotzen da aktibazioarekin. Lotzen da pauso berriak ematearekin. Autuak eta arabakiak, esaten nuen. Hori da, azken aldian autua, ez? Euskara autu moduan edo kemo dute horrengo belaunaldiek, hori azken aldian entzutenan kontu bat da, autu beharra, ez? Beharra erdigunean jartzeko behar hori, zelan ez da... Nik uste hemen egoera, kontzeptu diferenteak ditugula eta ondo uztartu beharrekoa. Bat da. Hemendik aurrera, belaunaldi bakoitzak dituen baldintza sozio-politiko, ekonomiko, kulturalen arabera erabakiko du euskara hurrengo generazioari transmititzen dion ala ez. Transmititzen dion esaten dudanean, esan nahi dut, erabilerarekin lotuta eta praktikotasunarekin lotuta. Ez, Irlandako kasuan non transmititzen da, baina gauza simboliko latina baliz bezala. Eta hori, belaunaldi bakoitzak erabakiko du, hemendik aurrera, Euskal Herriko egoera normalak, kalkulatu ezagun, guk ezagutuko ditugu hurrengo 40 urteak, eleanitzak izango dira. Eta bakoitzak erabakiko du, bai modu individuala, baina baita kolektiboa. Hori izango da, autu bat. Zer nahi dugu gure buruan entzako. Hori da, txostenak ere eragin nahi duen dezaia. Zer etorkizun nahi dugu. Euskal Herriarentzat eta guretzat. Bigarrena, autuekin batea erabakia daudera. Eta erabaki horietan, eta gogoratuko duk Luis Arazil, soziolinguista katalanak esate zuen adibide bat. Autuaia bihur daiteke beharra. Euskara erabili egiten da. Hemen, euskara erabiltzen da, eta euskara erabili behar da. Punto. Horrek ez esan nahi, norberak, gero, individualki, bere bizita personalean, nahi duen hizkuntza erabil dezakenik. Baina, zenbait kasutan, hizkuntza bat erabiltzen da, ala beste. Arazila jartzen zuen adibidea oso polita da. La Renfe no impone los billetes, los facilita. Momentu honetan, irakaskuntzan, Euskal Herriko irakaskuntzan, irakasle izateko euskara behar da. Zuk eozinik aldatu behar duzu, no, eske, se necesita euskara. Horien dela 30 urte, imposatzen zela oraindik ere entzuten zen, gaurun behar da. Gaur egun zenbait lekutan, lan egiteko euskara behar da. Behar da. Behar hori erabileratik dator eta hartutako erabakietatik. Aste honetan bertan, erderaz emango ditu tribuaren berbak batzuk, eta Jonamire Hernandezek epatuz ere etxeko erabilera, esatzen zuen. Eske gure etxean, ez da negoziatzen arraia afaldu behar dena, ez? Arraia jan behar dena, ez? Gure etxean, arraia jan egin behar da. Negoziatuko dugu zein? Negoziatuko dugu zein? Arraia jan behar da. Gure etxean, ez da negoziatzen euskaraz egin behar dena, ez? Gure etxean, euskaraz egin behar da. Momentu batean, erderaz, entzatxamazioz ez da zer gertatzen. Gure etxean erderaz, euskaraz egiten da. Hori da, estrukturik dagozkin dira. Hortik gero da, norberak, modu individualean, bestean, eta inkluso estrukturetan ere, ustez hor, malgutasun handia egon daitekela, zenbait esparrutan, euskaraz funtzionatzen da, idatziz, txostenak euskaraz egiten dira, edo norbaitek erderaz egin edo, egin dezala lasai. Ulertzen dut, normalian. Baina hori da beste historia. Ustez hor badagoena, erabaki tronkal bat. Eta da, nola funtzionatuko dugu, zer nahi dut. Eta horrek, ezabatzen du inposizioaren diskursoa. Segia da, den aipatutako langilea, arek bai esan dezakela, a mi me han impuesto el euskera. Joder, te lo han impuesto bien. La urte ikasten, para. Hoi, pero. Ahí no necesitas el euskera. Bestean behar dezu. Hortik zetorren. Eta hori lortzen da, motivazioa horrekin lotutare badaude. Nik uste hemen Euskal Herrian ikerketa guztiek ala diote, eta nik personalki eta muitu naiz pixka
impresio personala da, Euskal Herritar gehienak lehenengo aldiz historia azkeneko mendetan behintzat, konstienteki Euskaren alde daudela, konstienteki. Hori badugula. Gero, gertatzen zeguna da, izan dugun historia gertu dugula, Euskagun zaitasunak ditugula, Euskagun inertziak ditugula, eta hemen klabeetako bat, autuarekin eta erabakien hartuta inertziak puskatzea. Inertziak puskatzea asko kostatzen da bizitzaren arlo guztietan. Hau, erderaren inertziak dira bestialak. Dira bestialak. Asko kostatzen da. Adibide txikitxo bat, justu uste turrengo gaztian emetituko dutela. Gutarra programako gazte deitu ziaten, ez da bidatxo bat egiteko. Bereik, aitortzen zuten, alde daude, batzuk gaina jundia euskara praktikatzea horrea, eta aitortzen zuten, baina egia da, kamera itzaldu orduko, erderara jotzeko, ohitura daukagula gehiago. Eta hau zergatik, eta nola, eta kezka hori, baina hori da, edozein institutotan, 16 urteko ikaldetu, edo padarina bertan, eta jendea esan, bai, eske ni hande, nao, baina eske hori, horiek dira. Eta zoru komunarekin lotuta hemen zoru komuna usaitzen da. Garbi esan da, hemen usaitzen da. Badaukagu referentzia batzuk. Zoru komunaren referentzia batzuk baitu. Erabakiak ere aipatu dozuz, eta nik uste beste berba klabetako bat txosten honetan emantzipazioaren adena. Gain bat kontu horregaz lotuta aipatu dozuz bebai, baina uste dutela planteamendu bat, ez dakit ez, sendoa edo ikusimana... Eta emantzipazioaren ere bada, pixkat orain arte neurri handi batean izan dugun gure historia gertuan, historia enfrentatua, bikoiztasun erabatekoaren historia horretatik ateratzeko eskaera bat. Zerreko, guazen, euskararen inguruan zoru komun biltzeko zoru komun bat eraikitza. Eta horretarako diskurso bere gertatzea. Horrek eskatzen du, diskurso horretak eskatzen du, planteamendu bat. Eskatzen du zoru komun horrek ere oinarri ideologikoak izatea, eskatzen du sendotasun bat. Hortik, dikoa eskaera hori. Eskaera baino gehiago da, autoeskaera bat, esateko. Hemen ere behar dugu zerbait eraiki. Horren dela gutxi, badago komentatu ziaten digula da Joan Berges, la nazio necesaria, katalanez. Eta hori egiten du, da lengua, secesio, eta nazio, lengua, secesio. Eta hori, da, azterketa bat, ze oinarritan, zergatik dan zilegi, hizkuntza politika positibo bat. Zergatik dan zilegi, erabakitza eskubidea eta zergatik dan zilegi. Zergatik. Galdera oso simplea, zergatik. Hori askotan gertatzen zaigu, zergatik egin behar dugu euskaraz. Zergatik bultzatu behar dugu euskaraz. Horretan zen dira, eta bestia da. Eta zergatik da zilegi hizkuntza politika positibo. Eta hor, hasi behar zegero ateratzen dira ziutadansekoak, ojo. Eta ez hau, oza, ziutadansen fenomenoaren oinarrian Katalunian hizkuntza dago. Una lengua que no entiende el 100%. Ayuntamiento de Barcelona, no entiendo ez baina, esan dizuet, ez da etxoak egia, Osea, katalan ulertzen da. La nación necesaria. Ciutadans, zenbatate ditu, 25. Bien. Orduan galdera, pertinentea ere bada. Eta nik uste hor badaukagula guk ere premia bat. Aurreratzen dugun neurria, kontrako diskurso batzuk ere torra daitezkelako eta hor aurreratzea ez. Berak, aipatzen ditu, zen dira gure aldeko arrazoiak. Gero aipatzen ditu arrazoiak eta gero arrazoi horien sendotasun eta uldadea. Aipatzen du, bada autodefentsaren ideia.
ea sendoa da. Guk euskara bultzatu behar dugu, guk behar dugu gure burua defendatu. Askatasun individuala bermatzea. Poblazio guztia espadaki euskeraz eta hizkuntzaren erabilera ez bada bermatzen, gure askatasun individuala ere urratuta dago. Bada. Aniztasunaren aldeko jarrera. Bada, besta arrazoi bat. Iraganeko injustizien ondorioak gainditzea. Horrek ere badu sendotasuna. Edo balio handiko ondarea mantentzea, edo buru jabetzaren idea. Zorun egiten du horrelako. Eta ondorio ontara iristea. Hizkuntza politiken aldeko argudiorik indartsuenak eta eraginkorrenak bi ideia hauetan oinarritzen dira. Katalan hiztunak eta arraldunak ez dira baldintza berdinetan bizi. Batez ere arrazoi historiko eta politikoen ondorioz. Hemen badagoela oinarri sendoa. Ez gaude kondizio beretan. Kondizio beretan egotera iristen garenean ja, gero izango dugu. Baina horrena, kondizio beretan ez gaude. Eta bi, Katalan hizkuntzak katalan guztientzat du garrantzia. Kataluniako herritarrak nazio gisa kohesionatzeko balio duen ondare publikoa delako. Eta bi horietan, hemen badauzkagu, gure politikoiek oinarritzeko, sozialki Katalunian bertan onartuak diren bi idea zango duke oinarrizko. Iruditzen zait, Euskal Herrirako ere balio handia duten ideak badirela. Bata da, hiztunen arteko berdintasunaren ide, horretik ere urrutik gaude, eta hiztunen arteko berdintasunaren gainera errekorrido handia dauka. Horretzen erroen dara gutxi gaine, PP-ko militante batekin, zabidatzen, historia hauetan, Euskalduna da bera, eta arnazgune ideia, momentu batean esan dira, jontxo, igual hor badago bide bat, eta esan arnazgune erik ez bali bada euskararen txat, hizkuntzak ez du, ezin du garatu. Erderak dauzkan milioiak eta milioiak, euskara behar ditu bereak, eta horrek eskatzen du hor praktikan dela bakarra egitea. Aio, Luis, mira, ez nuen sekula horrela pentsatu, bida, badagoen bidea. Eta bigarrena da, herri gisa kohesionatzeko, herri gisa indartzeko, guretzat, eta galdunentzat ere, euskara dela elementu kohesionatzaile indartsuena. Hori, nik uste momentu honetan Euskal Herrian ere nahiko barneratuta dagoela. Ezerk bilduko bagaitu, ezerk elkartuko bagaitu, ezerk eraikiko badu, ezertan oinarrituko bali magera hizkuntza ere badela hor pisuzko puntu bat. Hortik. Eta gero, beste batzuk bizikidetzarena. Bizikidetzaren ideia hor daukagu. Identidadearena hor daukagu. Berdintasunarena aipatu dut. Aniztasunarena. Erantzunkizunarena. Erantzunkizunaren idean nerezako bi ardaz ditu. Bata da geroratzearena, alegia gure belaunaldia, hurrengo belaunaldia hobeto egon dadin, hori erantzunkizun hori gurea du. Bada, kate biologikoaren esango denuke erantzunkizun hori. Guk lortu behar dugu, aurrekoek lortu zuten ezagupenaren unibertsalazaziorako oinarriak jatzea eta horrentzian Euskarazko irakaskuntza ikastolako sortuzen movimendu hori estandarizazioaren oinarri hori horre onda helduen usagutzen movimenduaren bata esango duke, belaunaldi bat izan dela motivazioaren belaunaldia, gaur egun daukagula ja ezagupenaren belaunaldia eta lortu behar duguna hurrengo belaunaldia erabileraren belaunaldia. Eta gero dago, erantzunkizunaren aldetik nezako oso indartsua dena, ez dago betxostenean, hori erazten dut, eta da, ez baduzu ikusi, merezi du, ez da polizia, da merezi horreko, eta da, Tribuaren berbekien lehenengo atalea, emunekoi hartutako adibide batetik, atera ginean kalea eskala batekin, 0-tik 10-erako eskala bat. Batu ikusiko zenuten, eta galdetzen du, bueno, eta 0-tik 10-erako eskala batean, munduko 7.000 hizkuntzen artean, hiztun kopuruaren arabera non dago euskara. Horren galderazko programarako ere, guen dala gutxi egin genuen, galdera bera Donosti. Eta
0, 1, 2, 3, eta zer dut, ez markatu. Euskera da, behatzetik gora. Nola behatzetik gora? Deutscho lenguan, emakumeen apar bat, elkarrizketatu galian, eta esantu no me jodas, ¿qué hostias va a ser esta ciudad? Hola, oso, bien. Eta hori jenderi esplikatzen diozunean zerbia. Munduan hizkuntza erraldoiak daude 14. Hori hizkuntza erraldoiak. Gero daude estatu hizkuntzak. Estatu hizkuntzek dauzkate bentaja handia. Badakizkio. Irakaskuntza daukate, komunikabidea dauzkate, hizkuntzaren transmisioa bermatuta daukate, koma, ez beti. Puntu. Koma ez beti puntu hori guretzat oso importantea da. Zor sartzen da esate baterako, guretzat oso ezaguna den irlandesaren kasua. Nun, gazte guztiek, gazten 95% gorroto duen galikoa. Ez da jan gorrotoa da. Ez da gauza bat, ez zertareko erabiltzeztana, inposatua dena, eskolan beharriko ikasio dut, ez da ezertako da, ez daketa batzuk egiteko. Beraz, koma, ez beti hori, oso salbuespen gutxi daude, baino badaude. Daudenek gertutik ukitzen gara. Gero egia da, normalia, estatu hizkuntza izateak ja, beste, urba maoria, urba beste batzuk ere kontu. Eta, estatu hizkuntzen ondoren dator, klasifikazioan eta katalana, izot aparte, katalana aparte, kasu aparte xamarra, hiztun kopuruaren aldetik eta hizkuntzen gertutasunaren aldetik. Eta gero datoz, munduan minorizatuak garen hizkuntzak, baina estatus minimoa daukaguno eta hiztun kopuru minimoa daukaguno. Multz hortan, buruan gugode. Erreferentzia gugea. Gales darren erreferentzia gugea, Occitan darren erreferentzia baretoiena gugea. Amerikako hizkuntza indigena guztien erreferentzia momentuntan gugea. Kitxua darrak, 4 milioi, 5 milioi, baina erreferentzia asko zakarra daudelako sozialki. Wikipedian euskerazko artikuluen kopurua handiagoa da zenbait estatu hizkuntzetan erantzitakoena baino. Twitterra erabil daiteke, 21 hizkuntzetan euskeraz bai, baina zenbait estatu hizkuntzetan ez. Badaukagu hemen mugimendu sozial bat aktiboa ere, importantea. Babes instituzional batekin, handiagoan eko dukena, baina badaina, eta hor bakaude erreferentzia bezala. Eruditzen idea hori ere motorea badela. Gure kasua ez da bakarrik. Jokatzen ari garen ez da bakarrik euskararen etorkizuna. Neurri handi batean, Europako eta mundu osoko hizkuntza minorizatuen norabidean ere gureak eragin badu. Eta uste horrek indarra dela, eta motibagarria dela. Eta nazioartekotasunaren idea ere, eta solidaridade mundialaren idea ere lantzeko balio dezakela. Eta ero dugu, justiziarena, kendu ziguten beraz, hau ere, justiziazko da, gure hizkuntzak aurrera egitea, eta respetuarena ere. Baina respetuarena batzutan egiten da, no, tú lo tuyo, yo lo mío. Bien, sí, pero no es lo mismo. Hori da ikuskatu. Justizia ipatu zutan nire apurrate burua ere eta sustenean lantzen dan beste zartitxo bat, ez? Eta bitartekoak ere jarri behar direla. Legezkoak, ekonomikoak, askotan behintzat euskalgintzan garentzan eta ekonomikotaz asko dakigu. Joti han eta hemen bizirauten edo erdinegarrez ibili garelako, baina igual horren inguruan bai, ez? Ez dakit hori, instituzioei begirako irakurketatxo bat ere dela, baina uste dut sozializatzea ere askotan ez dakize punturarten ez dago dudarik. Baiaren legea, nik ez dakit jendea badakin euskararen legea hemen zerbait domestik dagoen edo ez dagoen edo... Bai, eta hor, askotan egon izan du da legea nahikoa da edo ez da nahikoa, eta hor ez da bai da hor dago. Digo zer, gure kasuan, bi gauzak gertatu zentziola, azkenean, eskubide asko eta aukera asko ez dira bete izan, oraindik ez direla bete, baina gaina ikusten dugu mugabazok ere badaudela. Digo zer, bada, eta zoru komun honetan,
bada eztabaida bat ere gainditu beharko genukena, eta da, egoera garatu, ala gainditu, berritu, ala guazen terminologia bat, garbi dagoena da, hemendik area joan bat dugula. Zuk deitu erabatean, deitu bestera batean, bilatu ezagun termino egoki baten entzat, baina mugitu behar dugu. Mugitze horretan, esan nahi du, hemen dauden aukera guztiak toperaino eraman bat diela, bi, eta dauden mugak gainditu behar ditugula. Luzetu horretu da. Eta gainditu barkatu, osatu goz. Eta gainditu behar ditugula bai, ez da bai da batzuk igual orain arte egon direnak, ez eta da, ia lege aldetik konpontzen diren, bitartekoekin konpontzen dugun kontu hau, edo motivazio personal kontu bat da guztia. Autu personalaren kontua da guztia. Hori gainditu bat dira, eta gaur egun ustu baitugula tresnak, aurrera begira egiten dugunean, irakurketa zientifiko bat nahi bada egiteko eta jakiteko alde bietako gauza direla. Ez dela bat edo beste, ez dela edo autoan oinarritzen da hemendik aurrerako guztia, edo legean oinarritzen da hemendik aurrerako guztia, edo bestelako bitartekoetan oinarritzen da, baizik eta guztiaren arteko zerbait izan dela. Eta alde horretatik behar dela zoru komun horretan gainditu orain arte traba izan diren, eztabaida mantzu batzuk. Eta zelan gainditu, nik uste bai dela bestelako erronketako bat, ez? Emantzipazioarekin batera, txostenan ere esaten dalako, bi alderdi abertzalei edo egiten zaie, botatzen zaie hor, ideia bat, eskaera bat, ez, Euskalgintzatik, eta baina gero Euskalgintzan gabiltzan pertsonak, ara, bakoitzak ere bere kolorea dauka edo bere ideologia, ez? Nik uste horrela erronka badaukagula. Komunitatearen barruan, iztun komunitatearen barruan, ez? Zelan, esan, hemen euskarak batzen gaitu, ez daukagu ez da gitxi egiteko daukaguna, baina, agian batzutan kostatzen zaigun zubiak edo horrek motivazioarekin ere lotuta dagoena. Bai, hemen reflexioan egon dena da, neurri handi batean, eta momentu politiko honetan, politiko-sozial honetan, hemen badira gauza asko batzen gaituztenak, eta gauza asko ere banatzen gaituztenak. Euskararen alorrean, buruz gehiago da batzen gaituena, banatzen gaituena baina. Eta, evidentemente, oinarrizko akordio estrategikoak anistasunean eta diferentzietan oinarritzen dira. Baina, zoru komunak ez du esan nahi inok bere pentsakera, bere jantzera, bere historian alde batera utzi behar duenik. Ez da gutxiagorik ere, baizik eta badagoela zoru komun bat partekatu daitekena eta abiadura, hezkuntza normalizazioaren abiadura handitu dezakena. Eta zoru komuna blindatzea esan nahi du, eztabaida puntuak ere argitzen diela. Alegia, evidentemente eztabaida jarraitu behar du. Hau da, gizarte normal eta demokratiko batean, eztabaida, por supuesto, jarraitu behar duela. Baina, gauza bada, eztabaida jarraitzea oinarrizko akordio batzuk markatuta daudenean, eta beste gauza bada, oinarrizko akordio horik gabeko enfrentamendu dialektiko permanente batekin jarraitzea. Hori da pixkatzen. Diferentzia nola ikasateko. Alde horretatik, badago hemen idea bat, berri ez dana, justu baina paper zaharrak behiratuz eta batzutan historia errepikatzen dara zein egia den. Eta ipatu da, autoridade baten beharra. Ikerrek esan du bezala, orain dela 25 urtez bezala, irutzatzeko momentu honetan ere badagoela oinarri soziolinguistiko-zientifiko bat lehen ez geneukana. Gauza batzuk gaur egun teknikoki ere adostu daitezkela. Badagoela helduleku bat, ez? Eta esaten genuen, euskara batuaren inguruan eta hizkuntza korpusaren inguruan euskaltzen dira, da, referentzia, egin liteke, sortu liteke euskararen normalizazioari begirako referente bat, adostutako autoridade bat, arbitro lana eta ipar zientifikoa erantziko diona, urko honi. Iruditzen zegoen, egon daitekela. Ez dugu garbi ikusten ere, bide batzuk ikusten ditugu, baina horrek ere lagunduko duke. Azkenean pixkat ateratzea eztabaida plano erabat, esango genuke politikotik, eta eramatea zenbait kasutan, ez
zientzia edo metodologiaren alorrera. Horrek ere kasu batzuetan lagundu ezake. Paper zaharrak behiratuz, erran mania izatea etxien, de repente, herrietako euskera elkartei buruzko jardunaldia. 1993. Batzuk nuntzen deten, ze batzuk etzen deten. Eta orduan, Fernando Muñoz Guren, Eibarko euskera teknikaria zena, eta gaur egun Iñaki Arruti lasarteko teknikaria dena, txosten bat egin zuten euskararen normalizaziarako entitateen arteko elkarlana. Eta hor, normalkuntzaindia sortzea proposatu zuten. Euskararen estatusa zainduko duen normalkuntzaindia bat proposatu dute. Zaldezan orduko diariokoa, eginek hemen basean izan polite da. Korpusetik estatusera. Eginen 93ko artikula. Eta hona estaltzen da, eskemaita, eta azpititula da, beste Michelena bat behar dugu. 93ko. Eskundia, urte bat. Nik hor zalantza. Askotan ere ez daki baina euskaltzaindiarekin ere entzuten ditu gure tira behar. Ez esaten nuen zer ez, eta nork erabaki eta zelan erabakitzen duten. Baina denok betetzen dugu, Bai, baina holako autoritate bat, ez? Autoritate bat esaten dugunan instituzio bat daukagu buruan horre euskalgintza soziala, txostenean aipatzen dut euskalgintza soziala den parte hartzea, ez parte hartzea zan, autoritate hori... Bai, autoritate bat esaten dugunean, evidentemente, autoritate onartu eta konpartitu bat behar dugu. Oinarri, sendoetan nabilena. Momentuetan badira, erakonde batzuk, soziolingüistika, klusterra, datorki batetik. Unibertsitateak ere, ditugu, baditugu. Badago, momentuetan oinarri bat esateko aizuen. Hau hemendik batetik gogora, batzuk arru etxosten erakorriko zen duten, erakuskuntzaren inguruan. Badira gauza batzuk, baina oinarri bat daukasunean, beste batera ikusten dira. Oinarri konpartitu bat daukan entidade bat sortzen baldin bada. Helduleku bat daukatu horrek ere, ez du esan nahi, evidentemente, hemen ez da bederek eta banik. Hemen, altxasartu infalior berik ez du behar. Baina helduleku bat bai. Hau, bota dugu, iruditzen zaiguleko, izan daitekeela ere, beste helduleku bat zoru komun horren sostendu da. Nola, nork, hain garbi ere ez. Ikusten ditugu bide posible batzuk. Eta horrek, eta horrek ere bide. Hemen planteatzen ari garen ez da biharko kontu da. Hemen hamarkada bateko kontu bat ikusten dugu bide bai. Horrelako hamarkada bat. Bai ikusten dugu hamarkada bateko ikuspegi horretan pauso estrategiko batzuk bai eman daitezkela epe mozi hamarrean, beste historia da, honek bide bat ere eskatuko duela. Pauso batzuk bai eman daitezkela. Borronatea baldin badago, txosten honak ze bide, ze hurrengo pauso edo orain zertan dago, aurkezpenak egiten zamizie, bai... Ari gara, aurkezpenak egiten, erabatekoak eta beste erabatekoak ere. Espero dezagun, mugimendu bat egotea. Espero dezagun. Bai, txosten honen helburua hasieran esan bezala, eztabaida hauek bultzatzea esan. Batzuk ez dira eztabaida berriak, gainera, ikek aipatu duen bezala ez dira berriak. Baina bai ikusten duzu, nuen momentua da, nik hau ondioz, aipatu eska hori egiteko eta botatzeko eta planteatzeko gai hauei heldu diezakegu, gure ustez gai hauei heldu behar zaie. Beste batzuk ere egon daitezke, hemen dagoen ikuspegiarekin segurazki jende guztiak ez du eguneko unean egingo, baina, uste dugu eztabaidatu beharreko kontuak direla eta egin beharreko kontuak direla. Autoridadea diguruz hitz egiten denen adibidez, eraiki beharreko zerbait moduan ikusten dugu. Hori nori izango da, sortzen izango da, bat ematen botatzen
duzuen azkenengo egunetan, edo beste norbait izango da. Ere beste puntu batzuetatik ere sortu da. Batxisa ezek lan munduaren inguruan, por cierto, erabili.no eusen zabaldu du. Euskaren elefantea, ez, elefante ikusi da, berak justu elefante ikusi hortan lan mundu ikusi du, eta horren agitik ere, bera, beste bide batetik ez ez euskaltzen dira, korpuserako dugu bezala, behar dugu euskaltzen dira bat normalizazioari begira, ez? Osa, justu bide batetik eta bado konfluentzia. Konfluentzia horren azpian dagoena da foru komunaren idea, osa, behar dugu zozer, dauzkagun dinamika hauek bateratzeko, biltzeko, gerturatzeko eta indartzeko palanka. Eta palanka hori, bueno, seguramente igual ez da palanka bat bakarrik, igual badaino gehiago behar dira. Eta zoru komun hori norabide bat, da, bostean honetza joan nahi dugun, eta gero hor tresnak jartzea. Ritek hasieran aipatzen zuen, zer amesten zan duela ez da izan bat urte, ez? Eta lehen amesten zan da, pentsatzen zan gaur egun, egoera beste bat izan gauzala, hezkuntzari esker, zerari esker. Nik uste dut, urte guzti hauetan bilatu dela esperientzia asko jakiteko eta ametzetan baino badaudela tresnak, askoz tresna gehiago ditugula irudikatzeko bide bat. Norabide bat irudikatzeko, eta norabide horretan bide batzuk jartzeko. Hortarako adostasun minimo batzuk behar dira, danon artean, eta gero erritmoetan eta zeretan, bakoitzak bere ikuspegiak edukiko ditugu, batzuk esango dute harina hori dela hori, ez da batzuk kastigoago, baina norabide bat bintzat adostu behar dagoela. Nazio mailako gai estrategiko baten inguruko akordioa. Eta estatuek horrelako akordioak hartzen dituzten, batzuk ezagutzen ditugu. Zoritxan. Guk, gureak ere behar ditugu, egoitzen zegu gai hau dela, akordio hori behar duen gai zentrala. Eta hortarako, hau ere egia batako eta itxiko du, denok mugitu behar du. Zori da bestea. Euskarekin askotan ez zaigu, eta dela zain, torko dira, egunak ere, torko dira. Denok egin behar dituko monumentuak. Eta denok esatzen nunean da denok. Erderaz balitz esango nuke denok eta denok. Ez dakite alderari deko zuen edo... Bai, ustean, bai, bota beharrekoak, bai, hor. Etorteia ja bateren lehen kultura. Epatzen da editoriala, epatzen da prozesu bat behar dela, adostasun bat dut denuz. Aldere egin da ditzak, nork emongo dugu prozesu? Nork plantatuko dugu prozesu hori ekitea? Lan garrantzitsu ez ditu. Aurre egit, ez da? Zogot, Euskaltzaindia hori estatus, ez da bizar. Euskaltzain topagunak ere planteatu dezake horri ekitea. Eta ez bakarrik euskara elkartei, alderdi politikoei, eragile sozialei planteatzea gonbide hori. Norko modu pausu, nori dagokio? Azteko hemen, eta planteamendu honetan naiz eta bederatzi zen gaude, baina bederatzi zen hauetan ere atzetik ikusten dira egitura minimo bat. Hortik abiatu da. Guztet guain, gero egia da, hemen gaudela biltzen gara aldugunean daukagun demora librearen zati bat, esan ez dut hemen lan hau egin da reflexiorako, gure demora libretik hartuteko demora. Neurri handienean. Baina iruditzezeko eta somatzen ari gara badaudela ja, badagoela gogo hori. Topagune atzetik babesle egizare badaukagu. Badagoen mugimenduak eta urrengo faseko nahi genuen ere zabaldu iruditzezegulako herrietan, euskal elkarteen bidez ere, hemen badagoela mugimendu bat ere egiten azteko indarra, ez? Eta bigarrenaren egin duen euskal elkarteetara egin, konpartitzeko, baina bestetik ere, nolabait ere, erakusteko hemen bertan ere zoru komun bat ere dira. Ez gara hitz egiten ari inoiz egin ez den ezertaz.
gara ere, probatu dugun, saiatu garen, zenbaitetan lortu dugun dinamika bat zabaltzeaz, indartzeaz. Eta gian maila nazionalera eta maila politikora sendoki pasatzeaz. Bai. Bai, baina bestalde somatu du badagoela, errezeptibidadea handia somatu du, hori ere hala da. Nire guztetari garela, ukitzen fibra deno sentitzen dugun zer behar. Deno. Bai, nire guztet neko sensibilea zabaldu dela. Zaitasuna, zaitasune kurdia gaur kalean dutze dugu. Hori bat ezki. Eta azkenan hau esan datu bat, izan barragoan diren ur batean, harri bat botatzean mugiarazteko apur bat, baina badago borondate bat, eta hor atzean zuen borondatea badago hori mugitzeko, baina ez dugu uste gure funtzio bakarrik denik. Hau, izatekotan herri apostu bat esan bada, herri moduan apostu bat esan bada, eta herriko jende askok parte hartu da erakunde askok. Eta gainera hitz egiten dugunean, uste dugu hori ere gainditu beharreko kontua dela, hau ez dela edo euskalgintza sozial da batzuek ditzen den moduan, edo instituzioen lidergo batetik egin beharreko kontu bat, ez da edo bat. Pasabar gara fase batera non edoak eta bihurtzen ditugun eta batera egiten ditugun gauzak. Orduan, hau bada nolabaiteko provokazio bat, esateko pasagaitezen fase horretan inditzak gauza gehiago batera eta guazenean norabide honetan zenbat jende gauzen adoz. Guk orain arte jaso duguna gehiena hona izan da, igual iritzi txarrek itxoiten ari dira, ez da iku, baina momentuz behintzat jaso dugun zera matizekin nahi bada eta gauza guzti baina psikola esatzu dut. Metafora bat erabiliz, eta igual ondixka gelditu daiteke, baina planteamendu da euskararen loiola. Baina ondo bukatzen dut. Ni txostenean idea bateaz lotunaz, ezta? Eta da, zapaia jotzearen kontu, ezta? Edo zapaia gaputu edo zera gabiak lortzeko, ezta? Ni beti zapaia baino horma irudikatu izan dut, ezta? Horma bat daukazula bertan eta etengabe horma denaren kontra emoten dugula, ezta? Eta, klaro, aurrera egiteko honetan, adostasun bat lortzeko planteamendu bat dago hemen, euskalgintzan aurkeztuko da, euskalgintzan hainbat gabiz, asko, gitxi, bilaka, nahi duzuna. Baina, klaro, hormaren bestaldera, edo horma hori apurtzeko zer egin behar da. Guretzen duzu ez esan nahi da? Ze hormaren bestaldean basamortua da guretzako. Eta basamortu horretan bizi behar izaten gara askotan. Nik hola sentitzen dut bintzat, eta hori da nire percepzioa. Eta, klaro, orain bagoaz arogarri batera, bagoaz planteamendu garri bateraz, eta zer amakutuko da horma planteamendu garri honek. Zuek ikusten baduzu horma hori, nik horma hori ikusten dut. Hormak eta zapaia, bai. Eta askotan sentitzen gara nolabait hor geto baten, ezta? Itxita eta handik, kanpora, ezin... Nik uste eta, horrelako eta planteamendu egin da dagoen zuzen ere, iruditzen zaigulako. Metaketa honek ekarriko lukela jauzi kualitatiboak emateko aukera. Jauzi kualitatiboak beti da kuantitatiboen metaketa. Horrek, gure ustez, sortu dezakelako ilusio sozial importante bat. Eta erronka berriei ekiteko aukera. Horrek sortu dezakelako egiturak eta egoerak nun askozaren motibagarriagoa eta bezagoa posibleagoa izango den hizkuntzaren erabilera eta horretan. Ez etor dagoela saltoa. Eta salto hori ikusten dugu posiblea dela. Azkenean, momentu honetan zergatik ez du euskaraz egin dezaken hainbat jendek.
zapai horiek daudelako. Zergatik ez da hurbiltzen jende gehiago, behar bada, beharrik ez dagoelako, bultzadarik ez dagoelako eta horretan. Eta horiek sortzen bali badira mugimendu berak. Sortuko du ilusio bat, sortuko du behar bat, sortuko ditu aukerak. Hori da planteamendu. Bitzetan esan da behar. Gero bizitzen aplikatu da, evidentemente. Irutxezeko horrek posibiliotatu ditzakela sartoiek. Beste leku batzutan, beste alor batzuetan ikusi ditugu. Momentu honetan, baina metaketa horrek, eta metaketa da, indar metaketa bat, baina ilusio metaketa bat, eta posibilidad metaketa bat, eta da, hori da, zuen komuna hori da. Eta legin bat, behar da, orain arte heldu ez garen sektoretara, ertzeko eskikek hasieran egiten zuen, gure eraldabide famatu horietan, izena horietan, loiak eta markatzen dituen helburu eta hildo batzuk ez, eta aipatzen zuen, ustut horrela ezala aipatzen, baina plazaren kontzeptu asko daitzen dugu, ez, eta da, behar da, orain arte, euskal gintzan bebai, hau ere neure bizitza, baina guk ez da, ditzen dugu gontaz, euskal gintzan eta askotan gure artean ibili garela asko, ez, egiten ditugun gogoetak, eztabaidak eta gure artekoan izan dira asko, ez, eta esaten dugunan plazara urten behar garela da, plazan jente asko hau, eta horiekin batera egiten gauzan, ez, eta orduan, etorkizun hori irudikatzera, gizarte honentzako etorkizun nahi dugu, eta orduan, komunidade trinkotzetik pasatzea bai zabaltzera, ez, eta zoru hori, segurazki, beste askorikin, ere bai, adostea tokatuko zaigu. Eta Kikek esan duen bezala, hemen danok utzi bako ditugu gauzak, baina, norabide bat dintzat konpartitu dago, norabide hori, oraingoa ez da izan behar, hobean zikoa izan behar da, normalizazio bidean izan behar da, eta orduan, gauzak ezberdin egin beharko ditugu, gauzak gehiago egiteko. Ustut, aipatzen, ezagin dut aipatzen zuen aurreko batean, gauzak berdin egiten, ez dugu gauza berririk lortuko. Gauzak ezberdin egin beharko ditugu gauza berriak lortu nahi baditu, horre bai guri tokatzen zeko akua mugitzen. Eta hogeita bat garren mende erdialdeko Euskal Herri, euskaldunago horretan egingo den euskera egingo dutenak, ez dira izango, 20. mende erdialdean egiten zen euskeraren eta euskera egiten zutenaren atzeko espero dezagun oso diferente izatea den. Espero oso seinale txan izan dezagun. Bai linguistikoki, baina baita erreferentzien aldetik, baita egiten den, eta gaur usatu eta maixa emizi Barakaldoko rapero euskalduna. Hori horren dela baita marrokeko, gitarrakin kantatzen hasi zienean, harrikatzen, jende harrikatu bali mazat, pues eskerra gitarrakin hasi zian, beste irudi, baina Gasteiz euskaldunago bat izango badugu, bizatemendik urrutidatzeratik, Gasteiz oso laboratorio politia dela. Nolakoa imaginatzen dugu kalean, euskera euneko 10 entzungo den Gasteizak. Zeinek itzengo du. Ze kolore izango du. Nola jungo da jantzita, nola egiten du lana, nola hijoa. Ez da gizartzak, ez da ulesti, oso diferente izango. Horrek esan nahi du mugimendu handiak dago dela, referentzia. Historietan, hemen, espero dezago. Horrek esan nahi du ere, hizkuntza aldatu ingo dela. Espero dezago. Baina bide izango, baina euskera xikinagoa izango. Euskainotagoa izango. Bai, espero dezago. Zepiztela ez da ingo. Espero dezago gero, handik 100 urtetara ja, gainera, hasiko dela berriro ere, gu guri gertatu zaiguna, gu garapena ikasi egin dugu, ez genekin zertzan, idazten ikasi egin dugu, eskrebitu itxeren dugu. Alaitu itxeren dugu eta ayuntarantutako egin dugu. Ez zuen, nodeletxerik gure gara, ayuntarantua ez dut. Ezkerrak ayuntamentua esaten zuten. Ayuntamentua esaten zuteleko, esaten dugu orain nodeletxerik. Jogur de fresak jango dituztelako,
urrengo belaunaldiak jango ditu margorizko jogu. Besterik, zalantzarik? Asko. Kritak edatzeko. Izan baten, txostenak ezaten direnaren niko daritzenekin ados egon da ere kritikatxo bat egin dut. Azken baten kritika aldetik uste dut datozela erbikarria. Eta nik ustez txosten hori ez dut esango bezkentzat, baina niretzat filosofiko egira da. Zerik hemen dikizten gona sartu nintzen dugu. Ez dut beste gauzun bat egin behar ditzen. Hori da, ez baterako hezkuntza munduan goi mailatan gaitzan nintzat, eurintzat, baina niretzat interesgarra izango itzatik nazio zen duzan. Ez zer egin behar den, zer egin behar duten, nola izan behar dan, ezik eta ni zer egin alda dezakedan. Eta hor izango zen guretzat, eraginkarri hau. Batak ez du besteak entzen gau, justutan besteak. Eta gira da, filosofikoa dana, estrategikoa dela eta baina, lerro artean eta zuzenki ere badago, eta lehen aipatu dugu, autu eta erabaki personalen inguruko dira. Horiek nola hori beste hitzaldi batean. Hori beste batean etorriko gara. Hori bai, baldintza batekin, baina afari itxo batean. Ez, badago liburu bat ikeragarri polita, oso errez irakurtzen dela, normalian ekartzen duena eta hori eskutekarrita, Arrigorriagako Carmelo Aiestarena. Gehiago goza daiteke, itxuen, goza daiteke gehiago. Hizkuntza bidaia baten kronika, goza daiteke gehiago, eta da, egun horri, oso horrexen ikusten dira, berak, kontatzen du nola, egun batean, erabaki zuen, egunero, euskeraz, 3 ordu egitetik, pasara nahi zuela, euskeraz 8 amanu. Eta deskribatzen du nola lortu du. Nola lortu egiten, eta da, personalki, norberak eman ditzaken, urrantzua, esplikazio eta oso horrexen ikusten da. Arregatzen nahiko espalitz esango dut. Baina hori da bai. Egia da, lotuta dagoela. Baina, hemen, aipatzen ari garena da, oso individual horiek erraztuko dituen eta euskera erabili nahi izatea neke bihurtuko ez dut egoera batera pasatzeko aukera. Momentu enten, euskeraz bizi nahi izatea, Roberts esaten duen bezala batzutan ikeragarri neketsua da. Ikeragarri, badaki duela. Eta ez da bakarrik no te entiendo. Hori bakarrik bale. Orduan, egoera berri horrek, ekarri beharko duk euskeraz bizi nahi izatea, ez izatea neketsua. Adjetibo gehiago jarri itxezko, baina zitxo jarriko hor positibo hori. Horrendik ere atletik ez da jolazten, nazik beste gainera Bueno, Besterik eskoa dago. Ere horreko beti kontu batek izan, eta edo dago puñeta bat. Edo guk egiten dugu, edo beste inork ez du egingo. Gaz, mila esker, eta ea, hemetik gutxira, hemetik urte pare batea, etor gaituzke balantze minimamente positibo bat.